Kaixo berriro. Zer modu zaudete? Ez zaituzen entzun. Bale, orain hirugarren ziklokorako kanta bat prestatu dugu. Badakizue nola deitzen den? Nik ez da, ez broma da. Gure kanta OMFG da. Bueno, kanta modernoa delako eta gehienei gustatzen zaigulako aukeratu dugu. Espero dut gustatzea. Super, hiper mega ondo pasa. Agur berriro.